Kaixo, Mikel naiz eta 2 urte darama zerba egun ekimenan. Horren dela urte batzuk amaiten dituen klaseak euskaltegian, eta izena ematea erabaki nuen, zeren zesta honez dago aukera izeketeko euskeraz. Kalean ez da zer entzuten. Orduan bada ideia ona euskaraz galtzeko, ikastetakoaz ez hasteko. Zergatik gomendatzen diozu zuk jendeari? Komentatzen diot, zeren horrela ikasiko dut euskara, lagunak egingo dituzte, eta gainera oso ondo pasako dute, ez da ikastea euskaltegian bezala. Gramatikarekin eta dena ikasten duzu oso azkar eta modu dibertigarrian. Eta gainera ez arazpertzen, zeren hilabetero egin ditugu ekintza desberdinak. Egin ditugu adibidez defensa personal tailerra, egiten ditugu yoga, gauza pila desberdinak, ez azpertzeko. Eta zuk hainbat ekintzetan hartu duzu parte, ezta? Bai, ez da sakrifizio handia, zeren joaten gara mendira, azeratzen gara poteak hartzeko, eta gainera kriston diroa dago. Hori da arrazoia.